Kaixo, Xabiar naiz, eta Bastida Akademia formakuntza guneko langiloa naiz. Gaurkoan gure oferta formatikoa azalduko dizuet. Bueno, zatia hiru bide daukogula, bat zepe, bestia hobetuz eta bestia lanbide. Hauek izango ziren hiru organismoak subentzionatzen dituztenak gure formakuntzak. Zatia lanbideko formakuntza dela langabetuei zuzendutakoa, beti titulazio ofizialekin eta praktikak enpresekin. Honetaz gain, langabetu denak sartuko ziren gure lan poltsan. Bestalde, esan duten moduan, hobetuz eta zepeko ikastaruak doi zuzenduta lanien zabitzien ontzat. Orduan, formakuntza da bidia, ez gelditu.